Eskin ez da jolazia grabatzen nahi da. Vale. Mendiesen gainean dago Horbegi gorpuzkiak Belarritako batean herriko islak Mendiesen gainean dago Horbegi gorpuzkiak Belarritako batean herriko islak Mendeak gara mazkita zuen ziren Zuaitzen ilea, erori dira Zuaitzen ileak, zuaitzen erori dira Berriz aurton, zuaitzen ileak Erori dira, berriz aurton, zuaitzen ileak Erori dira, berriz aurton Eguzki izpiek berotu dizkidate gogoak Berotu dizkidate gogoak Azkartasun itxurri emankorrez Udazken ontako eguzki izpiek Berotu dizkidate gogoak Azkartasun itxurri emankorrez Eta parkearen goinuetan barreiatzen ditut Zenak barreiatzen ditut Denak goinuetan Eta parkearen goinuetan barreiatzen ditut Denak kurak Dario aurren baten jolazen Urak dario aurren jolazen batean Eta autoak etakeak zentroan bestean Eta autoak etakeak zentroan bestean Argia izatean, zuzko arkitektoan zaputze Argia izatean, zuzko arkitektoan zaputze Atmosfera berezit apatzen dituzte batzerrak argia izatean zuzko arkitektoan zaputze Atmosfera berezit apatzen dituzte Ahí va. Bai. Vídeo con música, ¿no? Gauza da,